Eino, guretzako izugarrizko plazera izan da kanta hau zuekin berreskuratzea. Eta ez ahaztu, segi abesten duen herria ez baita sekula hilko. Eskerrik asko! Oso politxe eta alegrie. Eta abestu dabe, niretzako zoragarri. Lagunak ikustia ilusio handia indiest, bai, benetan. Ilusio indiest, bai. Asko guztiatek esan, herriko jentie ikustie da parte hartzie. Batez beba bai, ama ikustie. Frantxeste garaiko gerrillarien eskutik ikasi dugu garai honi buruz. Eta asko eri kantatu zion emakume baten familiako bat aurkitu dugu gaurkoan. Hurrengora arte! Norberaren isiltasunak eraikitako lakua. Norberaren isiltasunak bete digu burua. Patxuaren lehenengo papera, Espainiako soldaduak bialtzeko nortera, bai eta frantsesa bere Madrilgo kortera, baina ez ditu da zitzak konpondu arela. Suan ginaren atzera, hartzaia denporatan lo izan artera. Hogeta bi general joia zangaltzera, zergatik etorri zara alek libratzera. Sartu dira buena mentean, mina de bebia, longa de mi amor, Etxetegi campillos de mi corazón. Patxuaren lehenengo papera, Gorobi patxuaren lehenengo papera, Gorobi patxuaren lehenengo papera. Gabon aurrean zaudena, jakin mina nabarmena, zerrote degun gaurko saioak ote dakarrena. Nafarro aldean barrena, degu gaurko ekimena, ikusi eta bizi nahi degu, atezen bizi dutena. Ikusi eta bizi nahi degu, atezen bizi dutena. Eskerrik asko, Ate! Gabon, Ate! Eskerrik asko! Hombre, un on!
Hau da sustoa maniazuna. Ze, eta behiak azu minen. Hombre, hemen zure za izoztuta gau nahi. Izoztuta Izoztuta. Izoztuta. Doi jakinelaike, ze ordu di hauek? Beida, lasaitasun guztiakin atzo bilaunatik, oinez atan itzan. Ta atzo erten da, behan du alau? Bai, zaten pixan bidien nastu inaiz. Junaiz behaztegitik bera, autobiako azpitik, geho irurtzu nahi jo, geho aldatz eta erreioitatik pasa, bentamuro pasa, geho darrepende Berriozarretik Iruña sartu naiz. Eta Iruñan entratzen dituz naiz, Iruñan beti zehoze badu. Jarautan kizun ambientia, pintxu bajan, geho ez dakize, Plazao Castillon, eta geho autobus hartuet, La Villavesa. Da zeta, tutera. Tutera? Bai, pipara batzuk ez ditut, esparra batzuk bai, eta... Ondo, baina bentzaude. Hemen hau, bai. Ondo. Hemen hau, bai. Eta ze? Hau ze, organikoa miren, organikoa. Hemen dazkat, atzoko arraiak eta gamba kongelatu zauratutakoak eta zeak... Baina zertako ekarri dezu hau? Zuk esan diazu, atetzateo zertza gaur. Ze atetzate? Atetzate, hau zea da, zaborra usteko posti egiteia, garbila, ekologista. Etxeai benetan. Atetzate, Ez da jazu, favorez, atzotik bilabonatik honekin etorri zera. Hola autobieti barrena, jata atzetik izan katu pilakin. Ze utzi dituzu jarautan katuak? Jarautan dana, eso, pulgarzito bezala gauza botatzen hasi naiz, eta dana, katu bat azegina, eta arratoia, eta erbinudi, eta tejoiak, asturroak eta danak atzetik, zera, txarangan bezala. Eta azkenian, gaz, ikusi. Ez ireki hori, etxazu. Utsa da, da. Naparroa guztia, zahoraz beti utziet. Baina benetan ez eta jazu pentsatu zula atez. Ego, zuk esan diozu. Bilar atez, eta izan dugu, garnik izango da, eta hau posten batien zintzen guztik. Ez, hau da atez udalerria. Adios. Atez. Esaten humanista. Edadia, etzeizu ahi ondo iten. Joso, ze bueltan aparratik hau eskutan hartuta. Bueno, bintzat jaza, hemen gaude, atetzen. Sartu ingeta hoin atzein ber. Atetzen da sartzen. Atetzen gaude, miren. Eta atetz izena nubi dator, miren. Bi teoria daude. Teoria. Bat da, Ateius, izen propiotik datorrena. Ateius kapitozan jurista importantia, Octavio eta Tiberion arteko garaikoa, Erromakoa, bai, lehenengo mendekua hortxe. Beitu. Oitako erromatarren bat hemendi pasatako izangoa. Segurazko. Baina pabimentua jartzen zuen, erromatarrako txukuna zian. Ateius hemendi pasako zen, ezaguzu, beitu, Ateius. Hotze jarra pasako zuen, toga batekin maindria jarrita. Eta bestia da, atea duen lekua. Atea duen lekua. Hemen aten baten gozan, zatek, oi bileak hemen sujetatzen daude. Ba, hoxe. Bueno, hemen miren paisaje politak bai, baina jendian ondo, herriko ondo daude. A ber, pixkat ibindin berko den. Baina, garritzekoa. Ze hemen atetzen, jendia dago sakabanatuta. Behan horretien gaizki metaldia. Ez, hemen herri, etxalde, baserri, jabetza pribatu, lurralde, antolakuntza ezberdinez osatzealako udalerria. Gaur ibilin berko dugu. Beste erremendioik ez da. Hemen poste gezalda, hau zintzen duteko. Atez, hemen? Hau txokun utzi ezkeo, ez da, hemen bai. Hola, gaina ekologikoa da eta txokun utzi ezkeo. Hola. Bueno, guazen. A ber, jendia topatzen dugu. Bai, sartu inge behintzat, aten dargoen. Gabon, ate! Ogiet horri zuen erira! Ze ondo, atetzen hemen, atetzen gara nolako jende jatorra eta paisaje derrekin. Bueno, gaur ikusiet, kubo igabe etorritzeala. Ez kubo ekarri baino ekarri dut, hau, ez galtzeko, Zer da? Brújula! Brújula bat? Brújula! Baina balakizu ba hori nola di Juan. Hau, erraza da, erabiltzeko. Hau da, hor iparraldea, hor hegoaldea, hor mendebaldea, eta gero kentu behar zaizkio 30 gradu magnetiko, eta hola ematen di posizioa. Gabon, atetz! A ver, favorez, hemen daudela! Gabon, atetz! Atetz, Nafarroa, 225 biztanle ingur dituen Nafarroa garaiko udalerria. Iruñetik 19 kilometrora dago Atetz eta mugakide ditu iparraldean Ultzama, hegoaldean Txulapain, ekialdean Odieta eta mendebaldean Imotz. The final countdown. 3, 2, 1... Earki, hemen deu mapa. Interneten begira aritu naiz eta hauxe da Atezko ekipo titularra. Alkatia Mikel Jokin Martin, zinegotziak Jose Mari Larrañegi, Irantzu Aspiroz, Goizargi Sancho, Paula Ibero eta sekretarioa, ojo al Cristo, Daniel González. Ekipo majoa. Bakizue, subentzioren bat eskatu behar izan ezkeo, udan jardinean parri jaiteko, edo terreno eharra hauetan txerrik behiak edo agaporniak ezteko, bakizue zein eskatu.
Ara, Egilor, ze izangotea, oazen investigatzera. Herri politak diruduta. Kaixo, Kaixo, egun zer moduz? ongi eta zu? Ongi, ni Mikel eta zu? Ni Virginia. Virginia urtaskotalako. Gauza bera. Beira, nazbil pixkat hementxe herriak investigatzen Egilor ikusi detor. Bai, hau egilor da. Egilor da. Ta hau zer da, herria edo Bueno, baserri bat da egia esan. baserri bat? Bai, ze baiara hontan badira herri batzuk eta beste baserri batzuk. Baserriak. Bai, eta hau Erizegoitiko baserri bat da, edo auzo bat da. Hau, Bai. Erizegoitiko auzo bat. Bai. Ta Erizegoiti da Hemengo atezeko herri bat. herri bat. Bai. Bale. Itxi momentu bat. Bai, itxi momentu bat. itxungo dut. A ber, Virginia, akalaratzen diguna asuntoa. Adiós. Mira, zer dugu. Etxeko eskritura ziela. Hola. Adiós, Begira. hala, ahí ba. Hau mapa bada, ezta? Bai. Eta hemen berdez daudenak zer dira, Virginia? Baserriak dira. Baserriak dira. Bai, Amalain, Egilor, Labaso, Bentzalarrea eta Iriberri. Eta gorriak direnak zer dira? Batezko herriak, Beheuntza, Berasain, Ziganda, Erizegoiti, Arostegi eta Eguarak. Eta gu gaude hementxe Egilorren. Hori da. Bai, Egilorren gaude, hementxe berdez dala baserri, ezta? Bai. Virginia, eta toki egutan zenba jende bizi da, edo? Adibidez hemen Egilorren Amabos. amabos bizi hamasei lagun, zarete. bai. Hamasei biztanle zarete. Bai. Bale, eta zuen artean ondo eramaten zera? Bai, azken fina, familia gara. Orduan, Familia, bueno, esan da, igual herritan esaten da bezala familia bat bezala gara, edo familia zarete. familia, benetako familia gara. Benetako familia zarete? Ai, Gutxioko jartzen gara. guztio zarete oierritzun? Bai. Osea, lehengusuk eta anaiak eta zarete? Bai, ze, hazienda nire aitona eta Bai. bere anaia erosi zuten. Eta gero banatu. Bale, eta zure aitona eta bere anaia izan ziren lehenengo biztanleak hemen? Ez, lehen Madrileko jabe bat zeukan. Bale, eta bere, zure aitona eta bere anaia nongoa ziren? Utzamako. Untzamakoak, Egilorra etorri ziren da? Erosi zituzen etxeak? Bai, herri osoa, mendia, zelaiak eta etxeak. Jo, eta goen bizi zarete bere ondorengoak? Bai, hala da. Beraz, Egilor zuen familiarena da, Oiartzun familia esan diazu, ezta? Hori da. Ai, bala, leitxe, lehenengo aldia da, erretxek inferno din, 12 urtetan horako gauza bat gertatu zaidala. Eta nola partitu zuten ardia adibidez zure aitonak eta bere anaiak? Saiatu ziren pixka bat ongi partekatzen, eta orduan aitona geratu zen etxandiarekin, eta horregatik bere anaia etxe txikia eta Eliza hartu Eta zuen. Eliza. Eta zu nongoa zara? Ni hemengoa, etxandiakoa. Etxandia. Eta hor, lehio atzean daudena zeintzu dira? Gurasoak. Gurasoak? A ber, ez da, Bai. justo, agurtu daitezkegu. Egunon! Igualmente, Zer moduz? ongi tazu. Ongi, hementxe bizitan, Egilorren bizitan, eta etxandia ezagutzen. No entiendo nada. Tendría en mi casa. ¿Sí? He venido aquí de visita a Egilor y de paso a visitar Etxandia. ¿Y qué os ha parecido? ¡Precioso! ¿Qué me vas a decir? Esa dama. Ama, bai. Y Virginia majísima. Es una monada. No es solo majísima, es muy buena. Muy buenísima, claro. ¿Qué tal Etxandia? ¿A gusto? A gusto. Aquí he nacido, aquí he vivido. Ya. Y fíjate, mis padres vivían en Iraizos, que tenían todas las comodidades. Y se vinieron aquí. Vinieron aquí y se encontraron sin agua, sin luz. ¡Qué bien! Y sacaron adelante todo. ¿No dice la dama? María Ángeles. María Ángeles, un placer. Lo mismo te digo. De norte. Adiós. Bai. Ikusi dezakegu herria? Bai, guazen. Guazen Egilor ezagutzera. Hementxe daukagu Euskaldunes por Egilor. Hori da, programa berria. Oso polita da herria, Bai, niri asko gustatzen zait. Bai, hemen bai udan da bai neguan kriston paisajea daude. Bueno, aize jotzen du beti, Hori bai, aize, Edo zintokitik. Hau zara, Aizparen etxea da. bale, nola izena du etxeak? Ez da keizenik. Eske jarri dio. Baina eske Zin izango da. berria da, ikusiko dugu. Begira, Sagardi etxea, egia da. Sagardi etxea, bale, badakigu. Hemen beraz bizi da zure dizpa, ezta? Aizpa senarrarekin eta alabarekin. Eta familia, bale, oso ondo, primeran. Etxe handi ezagutu Bai. dugu eta Sagardi etxea ere bai, eta goin, hemendik kale honetan, hau da, Eliza da, ez da pentsatzen dut, bale? Eliza, bai. Baina nik beti ezagutu dut biltegi edo ukilo moduan. Nola? Bai, hemen txerriak daude. Biltegi bat da. Elizan txerriak daude? Bai. Ikusi dezakegu? Itxita egongo da, nik uste. Bai, ikusi, hementxe, Elizaren ondoa, Bai. ikulu bada, ez da, biltegia. Bai. Ikusi hemen ze portiko romaniko daukagun, da hementxe daukagu simaurra, lastoa eta animalentzako gauzekin. Bai. Eta izena ze santuarena da, ze santuarena zen? Suposatzen dut San Esteban izango San Esteban, zela. bale, San Esteban. Zera, herriko patroia? Ez, bueno, egia da. Kale honek izena badaka kale honek? Deitzen diogu karretera ziganda, ze Karretera badago Ziganda. beste gilor bat,
eta orduan hasten zen dena. Eta Bale, bale. ziganda bakarrik bat dago. Ziganda beste bat, Orduan, bale. eskutitzak eta Bale, bale. edo zen Ta, beste- paketeak heltzeko. Eta esan diozu beste egilor badagoela, eta Bai. non dago beste egilor? Oio, baiaran. Eta nastutzen ziren repartidoreak etola? Garai batean bai, Bale. eta beste gilorrean badago bakailu enpresa bat, eta garai baten etortzen ziren... Bakailu enpresa, Bai, Nafarroan? Bai, bakalao segillo. Ah, bale, joven, Bai. esaten nijo Nafarroa, tierra bakalau, ez da? Bai, hori. Ze ona. Bueno, Virginia, barkatu, eta etxe hau, zer da? Nola izena du? O, zer da? Ba, eske ez dut ezagutzen izena, baina etxe txikiako semea, etxe hau eraiki. Etxe txikako seme baten etxea da, Bai, bale, hori da. bale. Etxe txiki da ordu hori. Bai. Tur polita, Virginia, denetik dago herri honetan. Hemen txedako Iberdueroko torre hau, Ai, ez da, hori, bai, honek izenik ez du, ez da? Ez, Hori da, txispa bueno, txiki, etxeak ez honezkalo. badute. Bale. Eta hau etxe txikia da. Etxe txiki hau da, bale. Bai, Eta hau da zure aitonaren anaiarena. bai, Eta goin bere ondoren goena. hori da. Bale, etxe txikia. Oso, ondo. Ba, hemen bizi dira Mari Cruz, Ignacio, Ignacio Maricruz. Mari, gainera Mariren urte betetzea da gaur. Ah, bai? Mari, zorionak! Mari, zorionak, Mari! Eta hemen bukatzen da herria. Hemen bukatzen naturra, bueno, ba. Eta hoizein tal, lengu zuren bat. Bai, Miguel Angel, Gepa, txaldeon, ondo, eta zu? etxe horretako jabea. Hori da etxea, Mikel, urte askotako. Bai, encantado. Ze, lan da lan? Bai, beti hemen. Oso ondo. Bai, zekin pixka bat. Hori da. Gauza bat, etxeak nola izena du? Porque Virginia no se acordaba. Ja, egia da, hasi. Miguel Sonea. Miguel Sonea, ya está, vale, eskerrik asko. Ni Miguel eta nire... Vale. Maztea Sonea. Sonia, bai, Miguel Sonia. Oso ondo karrita. Segi ondo, Nire arte, bai. Agur. Bueno, ezagutu dugu, biztanle Bai. bat, hori da, biztanlea eta lengusua, ezta? Bai. Bueno, ze ondo, Virginia, dena erakutsi diazu. Bai, momentu batean gainera. Momentu baten gaina, egilor izenarekin gustora zaudete? Ohituta. Ohituta, ezta? Bai. Proposamen txiki bat egin Bai. duzu, Virginia. Zuek abizena dakazue, familia guztiena aman komunean Oiartzun. Bai, hala da. Oiartzun, da, herriari igual Oiartzun deitzea posible izango litzateke? Bueno, igual, buelta bat eman behar diogu. Hoi buelta bat eman Bai, izan bai, referendum familiar bat edo... Bai, Ja que herria zuena den. ja. Oiartzun. Probatzen dugu, Bai, bai. bueno, Bai. zure baimenarekin, Bai, Ez lasai. izango hementxe geho jendea ziko dala, oie, eze izena aldatu y tal. Bueno, ez dut espero. Vale. Bueno, ikusi, froga txikiek egin dugu, hementxe tomonimia revoluzionarioa egiten ari gara, izen bat, kendu eta bestia jarri. Oso ondo. Saiatzen A gara? primeran, bai, guazen a la aventura, esaten dan bezala, Virginia. Zelokin, jarriko dugu. Bueno, eskulanak egiten. Eskulana revoluzionarioak egiten. Bai. Bueno, eta orduan rotuladorea. Oiartzun, bueno, hemen jarri behar da euskeraz eta arderaz, ezta? Oiar, bat hemen daukau, eta gero izango litzateke, euskerako bere adiera, dela. Puntos sobre las hijas jarri ditugu, así que... Mira, bueno, Virginia, ikusi dezue pixat maniobra moduan, nola geratu diteken, zuen herri familiarraren izena, ezta? Proposamen ofiziala egin Proposamen beharko dugu. ofiziala, a ver si iruditzen jo familiari. Oiartzun, ara, izango dut, Gipuzkoan Oiartzun, da Nafarroan Oiartzun autentikoa, familiarra. Bueno, eskerrik asko Virginia danagatik. Zeri, etortzeagatik. Eta plazer bat, egilor Oiartzun ezagutzea eta zu ezagutzea. Virginia! Bueno, egilor, herri marabillosoa. Bai. Egilorren abantaila besteik ez dago, eta handi bat dago. Egilorren ez daude urrutiko aideak edo parientes lejanos. Zergatik, lenguzu guztiak 10 metrotara bizi direlako. Bueno, egilor, herri harrigarria, etxe txikia, etxe handia, eta lehen Eliza zena, orain txerritokia. Hor santu ere aldatu duzu, patroia, lehen zen San Esteban, da orain da Santo Tomas. Virginia, komentatu dit, etxe gorriak, etxe berdeak, eta denok ezagutzen duzue joku mitiko bat. Eta gomendio bat ekarri dut herrian egilorren jolasteko, hemen txadokazue Monopoli. Etxe gorri eta berdeekin, baino edizio berdina egilor Oiartzun, eta hemen badakigu zeintzu diren irabazleak. Virginiaren aitona eta bere anaia. Eskerrik asko. Kaixo, egunon!
Kaixo. Egunon. Zelan? Ni ondo eta zu? Ederki. Earki, bueno, ni Miren. Ni Eba. Aupa, Eba. Urte... Berdin, urte askotako. Bailarakoa zea? Ez, atxabaltakoa. Atxabaletakoa? Bai. Eta zeitezu hemen ba? Basura jistera etorri naiz. Basura jaistea? Atxabaletatik? Ez, hori ez. Ez, hementxe gaudegu. Hementxe gaudegu? Bai, hor. Kanpinean. Kanpinean? Bai, ikusi. Hau, kanpina da, Bai. Hortxe jartzeu, Claro, begira. Hortxe da, hobitxu, ondo jarrita. Kanpina? Eta jatetxea ere, bai? Bai, bailarako bakarra. Bailarako bakarra? Bai, besterik ez dago. Eta dendatxo bat ere. Eta dendare bai? Dendare bai. Jesus, daneti da kastu, Daneti dauko guzti. Nik ikusi nahi dut, guazen, Begira, denda? Dendare bai, bailarako bakarra da? Bai, lehen bazegoen ultzaman beste bat, baina orain bakarra. Orduan, mundu guztia honera etortzea. Honera. Eta berna ezagutuko goaz? Begira, zederra. Berotuko algera pizkat. Eskua berotzeko eta dana daka. Bueno, opa, kaixo. No, bai. Zunun guazea? Ni behunzakoa. Behunzakoa. Eta honera etortzea? Bai, egunero. Egunero? Bai, oso gustora. Kafetxo hartu? Kafetxo hartu. Bai. Eskerrik asko. Hemen jende gehiago dago baita. Kaixo, hemen guazeate? No. ¿De dónde sois? De Alicante. Alicantetik? Eta zema demorako? Estamos de vacaciones. Oporretan, de vacaciones. ¿Eta escuela? ¿Y la escuela qué? Vacaciones. Vacaciones también, muy bien, claro que sí. Fiestas. Ah, son fiestas, en Alicante. El Sax es un pueblo de Alicante. Ah, mira qué bien. Moros y cristianos. Ah, Claro, oain dia moros y orain dia. cristianos. Oso ondo, disfrutar. Ondo pasau. Marta. Nola? Marta. Marta. Bai. Ni Miren. Bueno, suposatzet ezagut izan dela. Bai. Familia bezala da. Hasieratik. Lehenengo bezeroak dira, bai. Lehenengo bezeroak? Bai. Eba, lehenengo bezeroak? Bai. 8 urte beteko dugu, ez da? Bai. Martxoan. Eta zu hemen 8 urte? Bai. Claro, proiektua eurena da. Zuria da proiektua? Bai. Kanpinarena? Bai. Kanpina ikusten jugura. Ale, Marta, eskerrik asko. Gero arte, agur. Bueno, agur. Hori doia. Ai. Zer? Aizu, Eba. Zer? Pijamitan altzaude. Claro, etxean bezala. Claro. Claro, hola ibiltzen gara hemen. Ze kanpinean hola? Bai, ez daukagu inongo arazorik. Ez. Ikusi? Dotorea gainera, ez? Hau da pijama alda. Pijama, dana pijama. Begira. Etxeko zapatilak. Etxeko zapatilak. Komoda. Ez da, lasai. Gainera modan dago, oine. Hombre. Ez duz ikusi Madrilen eta ogia erostera eta horrela jaten dira, pijama. Pijama, ez duz ikusi? Ez dut ikusi hori. Azkenengo txilixo omen da. Ah, bai? Bai. Azkenengo Txilixo. Atxabaltan azkenengo txilixo. Azkenengo txilixo da orduan? Hogei erostea pijametan jutia. Pijametan jatia. Bueno, vale. Hala, hemen di joango gara. Zerritar asko etorten dira. Oiek atzerritarra nadia? Nik uste baietz, bai. Bai. Dinamarkakoa dia horiek. Eta hauek, Nederland. Jesus, Bai. urrutetik etortzeia. Asko, bai, adineko gentia, bikoteak eta... Jubilatuak. Gu ere jubilatuak. Ah, zure jubilauta. Esaten numan, kanpina bizizea? Urte osoan ez. Atxabaltan ekatzen nazen nien, hona etortzen naiz. Baina, nolatan bailara hontan? Nahi genuen tokitxo bat hola lasai egoteko, entzun gauen irratian. Kanpin bat egingo zala bertan. Eta etorri ginen, ikustera. Gainera laba etorri zan gurekin. Eta esan, bueno, honea. Baina gero, eraman genuen hor lekutxo batera bazkaltzera eta gustatu zitzaio. Eta oin borrokan ibiltzen gara etortzeko, Ah, beitu! Eurak ere nahi dute etorri. Ah, beitu! Ez que lasaitasun bat dago hemen, ez da zerrentzuten. Eta begira, handago arostegi. Hori da arostegi? Bai, eta kanpinea dago arostegi herri barruan. Bai. Bale, orduan, biztak politxak dazkazu hemen? Politxak, oso politxak. Arostegira? Eta hau da nire avenida. Avenida? Avenida, hala, guaz. Ahí va.
Joango gara, urbanoan. Venga, goazen. Ai, ama. Urbanua taxista, ez dakit zer da nau. A ber, Hala. Hau, bakaitxo. Noa guaz? Gure etxera. Etxera. Transportia Ederki. eta dana. Bai. Hau, honi nola izena du? Flus-flus, o nola zan hau? Tuk-tuk. Tuk-tuk? Tuk-tuk, lau. Vale, tuk-tuk. Flus-flus, eta... Eta hau zer da, kanpineko zerbitzu bat? Ez, asalto egin dugu. Ikusi eta hartu. Begira, gure etxea. Aina hau gara. Leuge. Hometxo ze ondo. Hala. Bueno, ba, eskerrik asko. Eskerrik asko, Fernando. Agur, Fernando. Ondo segi. Hora. Hau da, gu zure etxea. Hau da pakeleku. Pakeleku? Pakeleku. Pakeleku, eske pakia da izugarria. Izugarria. Aizia ere, baina pakia ere. Aize pina. Eta baina hain daukagu arazotxo bat. Ze? Zatortxoak etorri dira gure pakelekura. Zatorrak? Bai, begira. Eta jan? Jan. Zatorrak? Dana jan da, zatorra. Eta hemen nabil, asmatzen, zer egin. Zan zidaten, narzisoak landatzeko. Eta? Baina ikusteo jan egin dituztela, porque hemen ez diagiri. Berez hemen daude landauta? Bai, horra Zertako da kasu hau? Gogoratzeko narzisoak bertan daudela. Azte baldin bazaizu ere. Hoixez. Ez badira ateratzen, argazkia jarri diet, ia horrela osatzen. Igual argazkita ikusita. Ikusita, alde egingo dut. Alare eba uste, zatorrak itxua diala. Argazkia ikusi. Nahi duzu barrokoa ikustia? Noski, hombre, erakutsiko duzu. Bai, Etorri. Etorri. Barruan zatorrik ez dago, ez da? Ez dut uste. Hauxe da. Eba! Txikitsua baina. Txukuna. Sukaldia, maia... Komuna. Komun bat. Gelatxo bat. Ondo. Eta ben beste bat. Bi gela? Bi gela. Asko gustau zaite, Bai. Nik gustu hartzen nahi nahizuni. Ez dakite zerbait imartzen nun. Kirola pizkat egitea pentsatu dut. Pijamak kendu beharko dut, behingoz. Bestela. Noa barrura, Bale, oso ondo eba. Hala. Aio, gero arte. Eguraldi ederra dauta. A tope! Tina Turnerrekin, Tina Turner. Ana, hemen txea bola. Eta bestea. Hola. Lehenko Belauniko. Bai. Bero. Venga, guaize. Venga, besoa gora. Venga. Oi. Baina ipini hori bat. Oso. Eta orain, atzera. Eta aurrera. Atzera. Eta aurrera. Ondal zaude. Eta orain erakutsiko dizut, tramonkulo hau. A ver. Hauxe. Zein, berda? Lehenengo, sentadilla. Vale. Beraino, ez da? Hor. Ondo aizea, Zente, ipurria, bera. Vale. Horrela. Bost. Bat. Bi. Vamos, Tina! Iepa! Tina Turnerrekin inlaike hozer. Fuerte da. Venga, hemen txeba, Tita! Aire! Emur! Egurre! Venga, miren! Venga! Zurekin egin ondoren, Eba, atetzen etxian bezala sentitzen naiz, eta erabakiet pijametan etortzia. Oso ondo. Primeran. Oso ongi, eskerrik asko. Bai, hoxe. Hemen etxeko zapatila da guzti nator, Ebak daka metodo bat, baina ez da oso efektibua. Bueno, balasai, nik badaka soluzioa. Hemendik aurrea, benetako loria jarri berrian, zukin trampa satorrei eta plastikozkoa jarri! Hori txarra daude! Bueno, Ebak daka bere lekua, pakeleku, eta normala pakeleku izatia, lekua izugarri polita da. Gaina kanpinak denetari dauka, denda, taberna. Bueno, hau ikusita gero, kiroldegia. Ojo, Eba.
Ojo, ze hau edanak, bertan apuntatze baldin maia, akabo zure pakelekua. Eskerrik asko! Southbound again. Don't know if I'm gonna leaving home. Ara, hor, kotxe bat. Ara, zein datorren barro. Don't know if I'm gonna leave it home. Kaixo, egun non? Berdin. Zer moduz? Ongitazu? Ongi, ni Mikel, zu? Jose. Jose? Jose, Ziganda Ibarrola. Jose Ziganda Ibarrola. Urte askotako, poste nahi zautziaz. Ja, askotako ez, ja. Ai, bat, Dios, hoi bai humoria, Zebat, egun gehiago. Jose, zenbat urte dazkazu? La oita zazpi. La oita zazpi? Bai, 87. 87, gazte zaude, Sasoia, eta humoria, Jose. Bai, humoria ez da hila falta. Bai, beti humoriakin? Humori honakin. Hombre, beti humori hoxe, honakin. eskartzekoa da hori. Esan diozu, 87 urte. Bai. 87 urte. Ta gidatzen abila, karneta eta esan dituzu? Orain, atraberri edu, el día 1 de enero, uste berri egunean. Bai, eta zenbat urtetako izaten da berria? Orain arte 3 urtetako maten zieten. 3 urtetako, ondo. Orain mandiete, aurte mandiete bitiko. Bitako, bai, 89ekin jun beharko zu. Bai, berritzera. berriz. Berriro? Ja maten dieten. Claro, berriro, nola ez? Ta zaila alda psikotekniko eta hori aldezu. Bai. Ondo hori. Eta biztata ondo, primeran. Primeran, letrak eta danak. Jo, dena, ongi. artista, fenomeno, primeran, humore honakin da. Orain arte. Orain arte bai, primeran. Eta kotxean, ze modelo da Jose? Kotxea? Clio. Clio. Renault Clio. Renault Clio. Gustatzen zaizu, Renault Clio? Bai, hirugarna du gau Clio. Ah, bai? Hirugarren Clioa? Bai. Renault beti. Beti Renault. Lehenik izendu nuen Renault 6. Renault 6. Gero erosi nuen Renault 19. Txamade. Bai, Txamade. Hore. Eta gero Clio bat. Clio bat. Eta hoi zergatik Renault? Ez da, gustatzen zait eta nahi gustatzen bazai zai gustatzen kanbietzia. Oia, ona bada eta gusto bazaude? Bai, zetako kanbietu. Zetako kanbietu, ezta? Eta sekula Renaultek edo erregalatu izu zeo zer, ez dakit, ambientadorea, pinua edo... Bai, beti. Herrietan ere igual maten dizute turrona, botillon bat de kaba, txampana. Horrego gauzon batzo. Jose, eta txampaina Renaultek regalatuta ze? Txampaina frantzesa edo? Ba, ez da, kolornio, ez da izan, frantzesa den, kolornio, espainola ez da. Bai. Espainola da kolornio. Kataluniakoa? Aldi betez bat, enaiz doitzen, oizen bat. Ondo betari izatea. Akaballo regalau no minez el dien terrata. Jose, eta zu euskaldun zarra, betikoa? Bai. Ni eskolara joan behartio, ez nakien bai erraten ere erdaraz. Ni gero izen duzen, oitu gozaz, epoka bat, baskos aldeanos desprezietzen zuten, nahi zuten desaparezizia. Guri hemen dizatu eta bezaldetik atraiken zaigien. Orduan zuk etzen duen euskara galdu, Jose? Ez. Zuk mantendu duzu. Eta guresoak hemen goazien herrikoak? Bai, atxe eta ma biek. Biek, hemengoak. Atxe hemen jaioa, eta hemen hiltzen. Ai ba. Eta ama herri desartzian eskuinetako lemizko itxeko. Oino, beraz, familia zenideak herrikoak, behuntzakoa betikoa. Bai, betikoa. Eta zenideak... Hemen jaio da jainko nahi hemen hili nahi. Bueno, momentuz ez dauk presik. Ez. Ni baina induzu, ez da prisi. Sartzea, etxauntakoa, Jose? Bai. Nola izena du? Txorbaldenea, ez duzu izena hor dago. Txorbaldenea, calle La Asunción, número 19. Eta beti da nik etxe honetan. Bai, beti. Etxe polita, Eta orain ze martxa? Orain, deseinatu. Deseinatu? Baruin nago. Bale, barauin zaude, Oi, ez da posible, Lagundu, bezu nahi bazu, Jose. Pues venga. Venga, Jose. Eskerrik asko, konbidatzegatik. Bueno, Jose, eskerrik asko, hementxe, epa. Ez da zertan. Etxe dotoria, Jose. Baina, ze pasillo luze dakazu hemen? Zenbat neurtzen du pasilloak? Honek? Bai. Pues izentxo... Denatxo, 85 metro. 85 dena? Toki hona dakazu, ibiltzeko? Bai. Hau, neurtuko aldeu, Jose. Hola, pausoka. A ber, 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ez du amaitzen metro txiki egin du. Hanka motzak aldazko goz. Eta 25 nundik, neurtzen da. Handik beste paretera. Jarraitu egiten du, kontu ez galtzeko. Eta... Bai, mina hor, ez hortik, Claro, adiós. Paretetik. Hau de pare maestra. Hau de pare maestra, vale. Abizen man neurritzen jugun hemen. A ver, Bat, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, Abeka, mina honek amartxo. Honek metroak reales jo 10 metro. Amaika, azkenian oita zazpi, bat gizio. Atera jo, bat gizio. Oite bost, biek jute oite bost. Bueno, oita bost, vale. Oso, pixkatola, redondeando, esatean bezala. Han motxago, hemen luzeguak. Jose, hemen zea, barkatu, hau zer da, hemen daun hau? Zaguen zepoa. Ai, ba, Dios. Tapatzen jote dau. Ogazta, ure azpiko, zerbait patzen dut, hor patzen dut. Danetik. Bueno, ikusi deu, 25 metro. Jose, eta hau zein da? Hau zein da? Sagrado Corazón. Sagrado Corazón? Bai, behiketu eta dena da. Joño, bai, eskua goraldea daka, besua. Bai. Hemen txezukaldean gustora. Atrako itxet hori... Bai, ni hemen. A tope, Jose. Meka honzuz. A ver, ogie... Bueno, hemen txe. Oida narbilu da gazoan. Sasoia, Jose? Laguntza barban iman zu esan, Dana, ikusi, nola prestatzen du, Jose? Osaria. Neki jau da, oain... Bai? Artu, lasai. Melada, espera, lehenek inau bugetu bat. Hori, atrain du. Mermelada de melekotón. Ze botatzen diozu, katainuei? Hau, ogiek inatago orain. Entzuzun gauzun bezala. Ondo, bote osua bota diozu ja, Hemen gehiago bada, Ukse, utziko guen. Gehiago. Mermelada gehiago. Gehiago hartu? Ondo, eze gehiago, ikusi, zenbat bota du. Mermelada dosia, haintxe da. Horai, lehenik danakola. Danakola, hau zertako da, Jose? Kolesterol. Kolesterol, eta funtziona. Eta hi, lehenik pizkoat. Hau hartu baino lehen, horai beriketu jauta. Berikatu, bale, eta nola? Erdarazik jauta. Aquel bendito niño que nació en Belén bendiga la comida y nos dé su gracia. Amén. Zaite guria zeruetan zauna santifika bedi, zure izena etor bedi, zure reinoa egin bedi, zure borondatea zeruen bezala lurrean ere. Besterik? Ave Maria, gracias betea jana da, zurekin dedikatua da, zure zabarik aurtua Jesus, Santa Maria, jangoikoaren ama, otoi segizu dedikatarioen alde, orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Gloria al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo, con el principio, y siempre por siglos, amen. Ona. Ja, ondo. Bueno, ogi orain. Bai, ogi honakin. Kategoria, hementxe desayunoa, Joserekin. Hau goitzen jainen dezu, honea bota? Bota, ez. Bede. Untatu, bezala. Bede. Hartu eta mermelada ogiarekin. Jo, apetetxua, ogirik jo. Hola, jan, bilurripe. Eta oin ze hartzen dezu, beste zeo zer, Jose? Guai, karetnia. Adiko. Karetnia sopatin. Karetnia sopatin. Hau dena jan bagio. Fenomeno bat zea, Jose, egia esan. Ondo, sakea da kera bizan. Zure gotu dezu, Jose, Bai. Hala, ikusi, bila garbi. Josena, sobre todo, oso txuri jutzila. Ona, behin zeo zeutzien, bete inaiz, hain beste janekin.
Hori, urian garbitzazu ez, nian gotzeko horren Bale. Bai. Bi esan ekarri duzu. Bai, haude osua. Ta, bestea da? Desnata da? Ta zuk zein hartzen dezu? Ni da. Hau, mehikuak esan zezun? Bai. Gusto hona daka? Ure bai da. Ura bezala. Kentzen mendiote, fabriketan kentzen mendiote, mierda kentzen mendiote, bai. Mantekin ja, eta toala itxuetan, ustauten bezala. Bale. Bueno, Jose, hemen ja, da jaso zu, eta hemen zeak eta... Zo nahi duzu ere zopakin? Ogi gehiago? Bale. Jose, panaderuak negozio horra. Goin dugu errezatu, danako lartu, mermelada pixkat, tazan ogi egin da, Ogi gehiago, eta hon egin. Berdin. Hau, hotza da, ino berotu bizkoa. Ez da hila sobra berotu, hai? Ez. Hotza, do. Bien, ez da asko berotu. Ja ez dugu berrizatu. Bizkete pendua baina. Bueno, Jose, limpio, Kategoria. Jose, eta hau dana erretzeko, etxien nola deportia egiten dezu, pixkat ejerzizioa? Bizikleta, ordu erdi bete, egunero. Joño, egunero egiten dezu, bizikleta? Bai, egunero. Hombre, ez hau dana jandagea, pixkat jeitxirin beharko dugu, ez da? Nundakazu bizikleta? Hor. Bueno, Joserekin desayunoa erretzera. Bene, behitzen. Joño, ikusi, Jose zezazoia hemen txe, bizikletan. Onde, kategoria, Jose? Hilo batek eran ziren? Bai. Tu, tieskazen, abizi estatika tieskazen. Bai. Ta, bekabula letxe. Hartu nuenik, eta primeran, Eta primeran, eta gustora, ez da? Bai. Eta hor frentien dakazu telebista. Telebista arraskoa gaina. Zehoz ikusten dezu telebistan? Pasapalabra eta el hormiguero gustaba. Adiós. Eta pilota partideak ere bai, oie ez zaizki eskapatzen. Oida. Zein naguzu, TV nauzuko zi? Zuna. TV... Egunon Euskadi da, ez da? La 1 bat nacional, radio nacional, ya se da hor. Notizia. Ni da puta politiko. Ara, hoiza da, abenturan pelota sartzen du. Pelota? Larru gorritan daude lor. Ara. Hemen txe gelituko gea, Jose, arki, telebista ikusten da, zu hemen txe desayunoa geizten. Jose! Idolo! Jose Ziganda! Joseren bizipoza, zure humorea, kontent beti, zergatik karneta renovatu diotelako. Mundu guztia dago kontent inguruan. Baita ere, pasiluan dakan Sagrado Corazoia. Eskuakin nola dago. Jose, karneta renovatu diote. Jose beti Fidel, beti Renault, Renault 6, Renault 19 txamade, gio 3 Renault Clio, eta egu berritan Renault Aguinaldo GTI. Hemendik aurrera, desayuno ikusi ondoren, bidaliko diote Aguinaldo Renaulteko eta baita ere mermelada zero. Eba, zatorzuloa tapatzeko mermelada hartu eta pla, Bueno, Jose, fenomeno bazea, zure etxeko pasilua, munduko handiena, hoxe bai dala Calle Ziganda. Bai dala Calle Ziganda. Nik ustez, Egilorko herri oso kabitzen zaretela, ez da? Pasillo hortan. Datorren urtean, enteratunez gauza batez. Non antolatuko dute Nafarra oinez, argi dago. Joseen pasilloan. Eskerrik asko, Jose! Larogeita zazpi urte Jose, sasoia ezin hobea, zenbat pasarte ote dauzkatzu, zuk isilpoltzan gordea, bizitakoa euskaran kontra, erasoen uoldea,
ama hizkuntza bihotzeraino, sartua zendun ordea, gizon alaia umoretsua, euskal hiztun dotorea, urte askoan gorde zeurekin, euskara ta umorea, urte askoan gorde zeurekin, euskara ta umorea. Opa, kaixo? Epa. Egunon? Egunon, zurire? Ni Miren? Ni Pello. Opa, Pello, urte askotako? Bai. Zertabiltza, telefono... Petroleo bilatzen. Hemen dago petroleo hemen, eta hola. Petroleo bilatzen? Bai. Hemen petroleo? Egin zuten zuloa marra hau, berria, eta jo, agian petroleo dagoela, baino ez, ura bilatzen dago. Urri esak, momentuz ura bakarrik bilatzen dut. Zatan humani, Pello? Ura esan diazu? Bai, urri esa. Urri esa? Bai, fugak eta hola. Ah, fugak. Honekin topatzen zu hori? Bai. Belarria jarri, eta hori, tarteka horrela. Eta? Bai, hau da, latoiko hodi bat, eta hemen dauke, zabalagoa, gehiago soinua, gehiago hartzeko. Nik entzutea dakat pixkat? Bai, egin zen zuten dugu. Entzunitea, ha? Bai, a ber, bilatuko dugu. Zuk ondo. Oso urruti. Urruti aurreztago, zer orduan. Bueno, a ber, eta guain zaizea, Pello? Odi gainean, entzuten da, eta. Entzuten da gehiago, balbula gainean. Zer zateizu? Entzuten da, baina gauza hondirik. Tarteka, bilatuko dugu. Agian hurbiltzen nahi da. Bai? Hurbiltzen nahi da? Bai. Aber entzuten duzuzu. Posible izan daiteke, hemen badago. Ez baldin bazaiz, itzen ezin dut entzun, Pello. Bai, soinu oso txikia da, baina hortxe da. Bilatu behar da soinu hori. Uste dut hemen egongo da. Hemen? Bai. Eta nola dakigu hemen da hola? Entzuten dela, hemen entzuten da. Hemen entzuten duzu. Bai, Pello. Pello hemen entzutea, Hor baino gehiago, A ber, hemen. Kontu zu hain, Po, hemen dago. Pof! Bilurra bat horre! Begira. Hemen, ibai bat emateu pasatzea da? Bai, altzatuko dut. Pello... Jode, aislante eta guzti dauke. Begira. Hemen dago. Pello! Aurkitzu deu! Topau deu! Begira. Hemen dago eta gainera ordaindu behar du. Elkartea ordaindu behar du ura, zergatik pasatzen da kontagailetik. Bale, guk ez, ez? Guk ez, momentuz ez. Eskerrak ikustela. Zena diku izan daik hori? Ordaindu behar da ura pasatzen duena kontagailetik. Minutero 5 litro izango dira. Kalkulatu 6 hilabetetan. Egin kontua. Ordu batean 300 litro. 24 ordu. Ixo, Pello. Joan dirua preparatzen. Nik pelotaz piatzen ez. Bizitza osoa horia konpontzen. A ber, bai. Oain itxi dezu. Pello! Aldrua zitezu! Oin gehiago galtzen du. Euro bat, 2 euro, 3 euro, hau goraka di, joa. Eta ni aurpegi garbituta. A ber, oain bai. Oain bai. Bueno, jarriko dugu. Bai, listo, konponduta elkartiak lasai ontzat jeste, jage jeste zuen ordaindukota. Oso ondo, Pello.
Eta esan duzu, bizitza guztia damakizula honekin? Egondu naiz Iruñeriko mankomunitatean, 8 urte egondu nintzen espreski urri esa bilatzen. 8 urte urri esak topatzen? Bai, gauero, biltzen ginen. Gauero? Bai, dago presio gehiago eta zarata gutxiago. Gehien bat, kotxeak eta inguruko zarata ez dagoela. Claro. Eta gaur egun ere olakoak erabiltzen dituzue? Badago ere, sistema berriak, digitalak, baina gero benetako puntoa irekitzeko. Hau entzuten baldin bada, fijo, garbi dago. Fiabliena, Bai. teknologia punta. Bai. Eta hola, ez ibiltzeko horrela inbeste, hartzen baduzu hau. Bai, hartuko zut. Hau da, desmontable. Horrela, eta ja. Baitu, ordentzen dugu. hau nere tamainakoa da, baina. Eta noa zoaz bau, hain? Nire bigarren lana, nagazu, joango gara. Guazen. Eta Bai, ikusko dugu, zerbait egiten dugun. Gauza bat. Zenbat egur? Bueno, saiatzen gara, azken 35 urte, herri kirola bultzaten, trontza gehien bat, aizkora ere bai, eta bueno. Orduan trontza nindezuzuk herri kiroletan? Bai. 9 aldiz Nafarroko txapelduna, sekulan ez du lortu Euskal Herrikoa. Eta arantza hori dakazu? Bai, eta beste asko, baino. Hau etzukinak indakoak aldia? Bai. Eta zein da motozerra? Motozerra? Txikina, hau. Abitxu ze politia hau? Bai. Aberrekarri? Hau, hauketo horra hundiagoa. Pello! Hau da, komando a distantzia. Kontu, motozerra horrekin, baina ez temana urtzo bonek? Hau, 1,20 zentimetro. 1,20 zentimetro? Bai. Illa nire alturakoa da? Jode, bai, baina. Begira, jarri horrela eta ber. Bildurra ematen du, eta. Deskanso hartu du, Bai, deskansoa nik hartu dut. Eta bain honek. Vale. Zapaldu behar duzu botoi eta botoi. Vale, hemen? Ez, hemen beira. Hemen beira. Jarraitu, bukatzeko. Vale. Ui. Hola. Badoa. Euskau indet! Bai. Haunekin ondo mandatu nahi. A ber, hau. Zugarrizko pakete daude. Zu hobe, trontza. Ni trontza nobe? Bai, probatuko dugu bion artean, no? Probatuko dugu. Eskuina edo ezkerra zara. Ni eskuina. Eskuak aldean ziz. Hola? Eta hankak, bai. Hola. Eta trontza pasa behar da, pixka bat, aurrera eta atzera. Ez, indarra bera, ez. Egin behar duzu, aurrera eta atzera. Bekira, utzi nahi bakarrik, egiten duzu horrela. Ez ez berak ailean. Ez. Claro. Momentuz ez, gero, bai. Horrela. Indarra gutxi. Bale, hola xe. Venga, hola. Hola. Trontzalariak eta abizen ez ezagutzaia, ez da? Bai, gehiena, bai. Cañamares. Cañamares, Lelena eta Nogales, Lelena. Venga, aupai. Venga. Bukatzen aia! Lehenengo kortia! Begira, zegurpila. Gure lehenengo kortia. Bai. Oso ondo, Peño. Venga. Bueno, Cañamares. Bueno, a ver, egain oparitxo bat egingo dizu, jarraitzeko trontza egiten. Peño! Motozerra bezala, trontza nire tamainako ekarri diazu. Bai. Hemen, Cañamares Lelena eta Nogales Lelena. Irabazle. Vale. Argazkila. Peño! Lortu genuen!
urri esa topatu eta konpondu ingainun. Ona gea, balakizu ze gugea atetzeko Indiana Jones, en busca del agua perdida. Bueno, hemen dakazu atetzen Euskal Herriko elkarte bakarra, faktura handiagoa dena urana, arduarena baino. Eta garbi geratu da oso efektiboa dela urri esak topatzeko tresna hori. Lur azpitik pasatzean dena entzuten du. Ojo pello, dei bat jasoko eso. Bakizun horrena, ez da? Ebarena, zatorran ondo den topatu, eta hoizatzeko. Pello, daneako balio dezu, daneako. Motozerrakin tailak egiteko, urri esak topatzeko, trontzan ibiltzeko. Eta konturatu naiz, nire zure laguntzaile bikaina izango nitzakela. Gauzak ondo inditutelako? Bueno, baita ere. Baina ez, gehien bat, lanak egiteko nire tailako tresnak dituzulako. Eskerrik asko! Pertsona bat, kirola egiten. Ozen ezautzera. Kaixo, egun hon. Apa. Epa. Kaixo. Epa. Zer moduz? Eskeratan, hemen. Hemen bizita. Kaixo, ni Mikel zu? Apa, ni Juantx. Juanjo deitzen nahi denean. Nola nahi zu deitzea? Juantx. Bai, motzago. Vale, bueno. De Juantxo, Juantx. Horrendikan motzago. Juantx, urte askotarako. Zer herritan gaude? Hau da, Berasain. Berasain. Ez oso txikita, polita, ez da? Oso txikia, bai. 8 etxe eta Eliza. 8 etxe, eta zema biztale zarete orduan? Noain izango gara 15 bat. 15 bat? Pakea, ez da? Bai, oso lasai. Bai, oso lasaia. Eta gainera bizta menditsua. Bai, bizta dira impresionanteak, ikusi. Eta errepidea urrun, bai. Errepidea urrun, oiz da, ez dako eskotxerik entzuten, bakarrik hori bat, eta izea gaur. Aizu barkatu, Jontxe, eta zertan ari zinen? Ba, hemen pizkoa hotzateatzen. Karo, ez daukagu hemen herrian frontoirik, eta... Ez dago frontoirik? Ba, igual, izango da, Nafarroako herri bakarra frontoia zuen, ez da? Gutxi daude, bai. Beraz, esan bihazu, hau dela Elizako atrioa? Hau, Eliza ez da ikusten oso ongi, hau da atrioa, eta gero hau Elizaren etxea. Berez Elizaren etxea da, baina orain Iruñako batzuk erosituzten, eta... Bale. Ez da salduko, ez da Don Ramon hemen txepronko botatzen. Aprobetxatzen dut ez daudenean jolasteko bizko. Bale, aprobetxatzen dut, hemen txekin enteratuko lasai, hemen Elizako paretaren etxean, jolasteko. Beste rakete badakazu, hemen txekazeriaz, hemen toke batzu botatzeko. Ai, eskerrik asko, Jontx. Hemen malda dago, ez da? Pizka pelotak alde ditu. Zorua, ez du ongi botatzen, ze ez da laua eta aldapa dago. Karo. Eta ez dago non gelditu pilotari. Dana alde, hemen txegaude, beratzainen... Pareta egon baitezak. Ana. Hola. Estatu esake. Bizkana? Zorte ahí izan dutere. Bueno. Erki, Jontx, berazengo fronten izaneko zaila da jolasteko, Hemen egiten duzu hankak. Hau, ez du hemen bizizea, Jontx? Bai, hau da Pezain etxea, hau Karakotxea. Karakotxea esan didazu. Etxe historikoa, ez da? Eta zenbat urte dazka? Ba, 200 urte edo izango dituela. Bale. Hain handia izan da, bakarri bizi zara edo? Ez, aiten etxea da, aitekin bizi naiz, eta ama, aita eta osaba bizi gara. Zen barrura? Venga, joazen ba. Joazen pizkoa. Bai, horrela etxe ikusten dugu barruti pizka bat. Jardina eta guzti eta... Bueno, Juantxa, ez etxe doktorea barrundik, Bueno. Egia esan, emidak eta ze polita da. Bai, hau, beti anikala izan da, bai. Eta katu txiki hori? Bai, pasaban katua. Zergatik da pasaban? Txikia zenean, igotzen zen gora eta pertsonei, eta horregatik pasaban. Eskalatzailea bezala, bai. Edurne pasaban bezala. Edurne pasaban bezala. Pasaban? Barkatu, Juantxa, eta hemengo, hau etxe barruen dagoen, hau zer? Hau kabina telefonikoa. Etxe honetan, telefono publikoa jarri zuten, deno deitzen zuten etxe honetatik. Berez, telefono publikoa etxe barruan zegoen? Bai.
Ai ba, ai. Gainera ez herri honetan eta erizen eta behuntzan baita. Hauek ikusi ditut, baina beti igual kanpoan edo kalean. Hemen ez dago ez ostaturik, ez frontorik, ez deus jartzeko. Etxe batean jarri bara eta honetan jarri. Bale. Eta beraz, jendeak deika etortzen bazan, timbreako eta... Beti zegoen norbait etxean, bai. Beti zegoen norbait etxean. Ba, kurioso da, mantentzen da, ondo. Eta honek urte pila izango ditu, ezta? Bai, hau dauzka 50 urte inguru. Bai, lehen telefonoa zegoen, eta bain Osabaren kuadro bat. Eta Osabaren kuadro bat, behi batekin, zepolita. Ba, egia esan, ez nu sekula ikusi, telefono publiko baten kabina bat etxe barruan. Hala jarri zuten Baiarako herri askotan. Kaixo. Aupa, egunon. Hau, Jose Mari Osaba Pagadi Osaba. Jose Mari, bai. Poste naiz. Encantado, poste naiz. Jose Mari Osaba. Osaba. Mire, Osaba. Tío. Este Osaba, es que en vasco no... Ah, vale, es el tío de Juanch. Sí. ¿Usted vive aquí también? Sí. Ah, ¿y qué tal? Bien. ¿De casa bonita? Sí, bonito, sí. Sí. Nosotros, como nací aquí, pues, claro. Entonces, ¿Usted también ha nacido aquí? Sí. Usted, vale. ¿El de la foto es usted? ¿El de la foto de la cabina? ¿Ese? ¿Soy yo no? Sí. No. No, te pregunta por esta foto que si es tú. No soy yo, ¿no? Sí. Yo no soy. Sí, mira. Mira. ¿Yo soy? Claro. No, pues no sé, no sabía, oye, ahora me has dicho. Pues sale muy bien, ¿eh? Pues encantado de conocerle, ¿eh? A seguir bien. ¿Ahora qué va a hacer? ¿A comer? No, más tarde. Más tarde, muy bien. Pues un placer, José Mari. Bueno. Ya, le dejo tranquilo. Humorista. Hace lo que se puede. Es que ricasco. Tu guazte pixko bat zu ondora. Epeltzengean, Osaba ezagutu dugu, eta... Bueno. Hemen aita dago. Hombre! Egunon! Berdin. Ni Mikel zu? Ni Cristobal. Cristobal urtaskotarako. Zui ere bai. Ba, eskerrik asko etxea gonbidatzeagatik. Zebutiago. Hombre! Zueki oso usta. Eta hemen... Zuakin primeran. Venga. Bai, zu ere, Cristobal, hemen goazara, etxe ontakoa. Ni hemen goa. Hemen aita, herrikoa. Herrikoa? Eta nire amazen oskozukoa. Oskozukoa, bale. Oskoz dago hemen... Imoz, baile txiki bat. Haundixago atez da txikia. Hoi da, atez da. Polita da mino txikia. Txikia da, atez da. Eta jende gutxiki. Jende gutxiki. Pena da mino. Bai, baina, bueno, lasaiago horrela, lasaiago. Zuzan bat urte dazkazu, Cristobal? 75. Ez da, gazte zaude. Claro. Sasoia, Cristobal? Zer da, izean gatik edo horrela? Janongi. Eta eseri zaitezte. Eseri lasai. Orduan, esan didazu hementxe horreko sasoia izateko? Bueno, janongi, ez asko mino janongi. Edan ez asko, ura bai. Ura bai. Ez txampan. Txampan. Ez bailez, JB. Vale. Sano, Cristobal? Sano. Nahi benbin. Hori da. Igual ez daiki mino. Horrelako itxura hona eukitzeko, zaindu egin behar da pixka bat. Ikusten dut, euskeraz hitz egiten duzula, euskeraz mitatzen zara da. Mino, indut jolasa gutxi urte askotan eta nago pixko bat, torpe mino. Mino zerbait badaki guai. Baina badakizu. Zerbait bai. Noiz ikasi zen duen edo, hemendik? Ikasi txikitan, euskera bakarrik. Euskera bakarrik. Eta erdaraz deus. Gero hasi gara Andere Nioki, erdaldunak, apez erdaldunak, sekretario zen erdalduna, eta gero lagunak herrian ere erdaldunak. Eta orduen, beti erdaraz. Beti erdaraz egin, baina euskeraz gogoratzen duzu. Bai, kokoan. Oida, mantendu duzu, Mantendu duzu. Eta gustoko dakoazu euskeraz hitz egitea. Oso. Ondo konpontzen zara, Cristobal? Pizko bat, torpe. Izena Karakotxea etxearrena. Hoi da zuen etxearen izena. Nundi dator hori? Bazok erraten dute Karakotxea izenko zen lehenago hasieran. Hori edo bestenaz, erdaraz entrada de cara a la casa. Bai, etxearen aurpegia bezala. Hori da. Ze hobi dazkazu? Hobi asko ni. Asko? Asko. Bai, Nire amak esaten zuen erdaraz, 14 oficios, 15 miserias. Zeta jokatzen duzu? Musa. Musa? Men musulari oso ona. Bai? Badire, nio oso onak, Eta hoi zargatik? Zeatik pensatu bihar da, eta gero zautu bihar da, besteak nola dire, Hori da. keinua pasa. Zuk nola, adibidez, 31 badi bakazu,
Zer intentu zu, begiakin hola? Begiakin. Ze majo da kizu, Hola, ondo, Cristobal, hortxe, emite. Jak, begiakin. Gero, hiru errege. Hiru erregekin ze keinu egiten da? Hola. Hola. Lau errege. Hola. Lau errege? Hiru errege eta zaldi bat. Hola. Atento egon behar da, ezta? Beti. Zeinekin jolasten dezuela normalean musera? Joaten gara mezara. Eta gero, atra elizatik eta kanpinera. Eta hor, apezaire, egoten da gure kio. Apezaire bai. Apezaire bai, bueno, ondo bedinkatuta, ezta? Bai, hola da. Dana musean. Niri esaten direte, es que hacen muchas cartas. Y digo, joder, es que hay que llamarlas. Truko hor da. Bueno, Cristobal, eskerrik asko, eta semeari ere bai, eskerrak eman, horrelako tratu una emategatik, eta zurekin hain ondo egoteagatik. Eskerrik asko, Cristobal. Bueno, Beraitzaingo familia, Beltxe, Juan, Cristobal eta tio Jose Mari. Cristobal, lehenengo aldia da, esaten diatela herritxek inferno ondin, ura datako. Dieta sanoa, ondo jan eta ura. Cristobal, behar baduzu ura, badakizu zein eskatu, peio hori. Eskertua da eta ura ateratzen. Bueno, atetzen Elizei bigarren erabilpena aurkitzen espertua zarete. Lehen egile horren, lehen Eliza zena orain txerritokia. Eta beratzainen Eliza orain pilotalekua da. Aitaren, semearen, Espiritu Santuaren, tanto. Eta altxorra etxe barruan, altxorra asko dituze, baina altxorra honena, telefono kabina etxe barruan. Obra bat egin behar baduzue, subentzioa eskatu eta telefonikari deitu. Hori bai, futbol zelaietan bezala, izena aldatuko diote etxeari, izango da, Karakotxea Movistar Arena. Eskerrik asko. Inorrez aldao, ez dut inorrek ikusten. Txain! Egunon! Iepa! Txaldeon! Atxaldeon! Zer moduz? Bueno, nekatu inaiz pixka. Maldasko. Ez alezu ikusi ba, zer aldapa donor. Bai. Bueno, ni Miren. Miren, Julen. Apa, Julen. Zer moduz? Urte eskotako, ba, ondo. Nunao? Zigandan. Zigandan. Ziganda, bai. Bale. Herri politena, Zigandan, atezkoa. Politena? Zigandan zela zeatez, Ba, orain izango gara 20 aldera edo, igual gutxiago. Oso gutxi. Eta erdia familia, kasi. Bueno, ikusi zaitut. Atoa, letxe, kotxiakin? Bai, asteburuko kotxea. Nola asteburutako kotxea? Hau bakarri erabiltzen du asteburutan. Doka hor beste makina. Zer makina? Hau? Hau, ikusi. Hau da, Citroena, C15 makina. Lanerako, eta? Orduan, hau dira ikusi dut, gorria, asteburutako. Hori da. Eta hau? Hau lanerako. Astean zehar. Astean zehar, klaro, lan astean zehar ringo zu, eta horren astean zehar. Orduan bi kotxe? Bai. Ondo. Doko bat prestatu aia, por si acaso. Nola prestatua, zerrakazu hemen? Dira. Raketa? Raketa, bai. Hemen fronten izan ibiltzen gara. Ten dugu txapelketa, atezko gunean, eta... Eta? Eta irabazi nuen. Aurtengoa eta pasaren biak ere. 3 jarraian. 3 jarraian irabazituzu? Ondo! Bai. Bakarri jolastezu? Ez, bikoteka da, lagun batekin, Oier Cañamares. Bale. Makina. Makina da? Bai, terrible. Hombre, 3 irabazteko? Beragatik, bestela. Bai, Bai, nire pixko zokete. Bale, raketa. Hau da premio bat. Bai, batean raketa, beste batean txapelat, eta ja genukan txapela eta raketa, eta beste gauz bat, orduan bazkari bat, aldatzeko. Claro, berdinak irabazte zuen, aldatzen junber. Hori da. Ba, urten irabazte bat zuen. Ez dakiz egongo den. Nahizuela premio bat eskatu... Igual, zekin ze berria edo. Posible bada. Hombre, eskatzia libre da. Hori da. Hori zeinak antolatzau? Udaletxeak, ez dakiz. Udaletxeak eskau orduan. Zekin ze berria? Hori da. Harrapatu zaitut hemen, ez dakit non baita zoazen, edo... Hori dokator lan bat egiteko. Bale, lagunduko izut.
hemen, oiluak eta oilarrak eta animali usaila da hemen, ze animalikin inberko lana. Bueno, hemen gaude. Hemen egin behar dugu itxitura bat. Itxitura? Bai. Nun? Animaliak ez ateratzeko, hemen. Fila hau. Hau. Bai, Eta nola itxi behar dugu? Lehenengo posteak sartu, eta gero alambrea jarri. Baina, oila espres bat emateo, la vuelta manda dugu. Hau da, bomboa. Bomboa? Bai, posteak sartzeko erramita. Bomboa. Nik azkenengo bomboa noetan ikusi nun. Hau ez da antzeko. Ez da, ez? Hau jaso behar da, eta gero beraka kolpea eman, bien artean. Ostras! Ai, Julen, baina, honek asko pixatzeu! Emateu, tamara da jotzen nahi gala. Hau da arreskutza, Hemen seguridadia, berda. Ez duzu altxatzen, Nola ez altxatzen? Ez dago no altxa! Bai, ze txapu. Baina. Aldemen ezkadia? Bat sartu dugu, erdizka? Bai, baina horrendi falta dira asko, Zela? Bat, biru, lau, bost, asko. Oie danak? Hombre, venga, guazen. Aber, Julen, gauza bat ezango dizut, baina zuk hau bakarrik itezu? Ez, ni osabarekin. Ah, osabarekin? Ni sozioarekin, bai. Nola sozioa? Bai, egin dugu enpresa bat. Zuk dakazu enpresa? Bai, ibiltzen gara itxiturak egiten eta. Ah, ondan itezu lana? Bai, Cierres Ibero. Cierres Ibero? Bai. Hori da zure enpresa? Nire da bizena. Ez da oso kurratua, baina. Ez ondo da, Cierres Ibero. Eta esloganik edo bakazue? A ver, pentsatu bat, ba. Pentsatu behar dugu. Cierres Ibero... No se escapa ni un cordero. Oso ondo da, Nikola xeutziko nuke hemen txikilan jarri, no se escapa ni un cordero. Eslogan ongi, baina hemen lanera etorri zara. Venga, hartu. Venga, hain txik. Bai. Hala. Venga, Hau. aurrekoa. Gora. Hau ez da niretzako, Ba, oraindik. Kontu. Eslogan aldatuko jot. A ver. Cierres Ibero, hau da bero. Hori bea. Bueno, dugu alambrea. Alambria, oso ondo. Tresnao. Orain, pentsatu behar da alambrea. Eta nola? Ni jarriko dut hemen, eta hemen buelta batzuk. Eta zer da hori zer? Ah, tentsatzeko? Tentsatzeko alambrea. Ostra, torniketi aiten naizea, alambria. Hor, venga, sartu. Eta nik hemen zein behar dut. Sartu, grapa, baina gaurko, Hain naiz. Eta guain? Vale, oso ondo. Hau da Jacinto. Hombre, hola Jacinto. Kaixo. Kaixo, Jacinto. Miren. Zu, Jacinto. Sozioa, ez da? Bai. Bueno, ni pixkat flojo ibili naiz. Jacinto. Oso flojo. Hombre, Julero, oso. Orain ikusiko duzu nola egiten den. Ah, zo bilok? Bai. Ah, vale, ikusiko. Venga. Beste bat. Hurrengoa. Hurrengoa. Venga, ba. Apa. Beste bat. Oso ondo, mutilak, hemen utziko zaituet eta... Jarraituko dugu. Hori da, ni bani joa. Bueno. Ondo segi. Dabe, Aio, Jacinto. Aio, Julen. Venga. Fuerte. ¿Cansado? Bueno, Julen, Gabon. Gauza bat, hasi entrenatzen, fuerte, ze ikusita Pagai eta Juantxek iteuen pareja, eskatu zekin zea arriskuan dago. Bueno, zigandan, hogei biztanle bakarri zeate, eta tena familiak. Bueno, Pagadi eta Virginia ikusita ze taktika erabili duen, hemendik aurrea ziganda izan berrian, Ibero izangoa. Baina txoin, Nafarroan bado beste Ibero bat, bueno, bazuek kirolaria bezala, Ibero bigarrena izango zeate. Eta Julen itxiturak iten ibiltzea bere osabarekin. Itxiturak danetarako balio dute, animalik guztientzako. Eba, jazta! Hemen dakazu benetako metodua satorrantzako. Badakizu, itxitura jarri eta Cierres Ibero satorrak egongo dira itxita egunero. Gabon, eskerrik asko!
Jende askoren galdea, atez nundago ordea, paradisuan gordea. Agur bertatik bisitatzeko, lurralde paregabea. Herriak txikiak dira baina, bihotz handiko jendea. Bihotz handiko jendea. Ezara zabal batek dio herri txiki infernu handi. Ba, herri hau infernua bada, biba infernua eta biba zuen. Horate! Etorkizuneko ni maitea. Kaixo, ni naiz, zu. Orain nagusia zara. Zer moduz daude? Atzo pelikula bat ikusi nuen amamarekin. Zure amamarekin. Eta galdetu nion, ea txikitan, berak ere pelikuletako neskak bezalakoa izan nahi alzuen. Esan zidan, ez zuela gogoratzen zer izan nahi zuen txikitan. Baina pelikuletako emakumeak bezalakoa seguru ezetz. Lehen txolinak zirelako ia beti. Eskutitza bidazten dizut, handitan zer izan nahi dudan gogora dezazun. Ez baitut amamarena gertatzea nahi. Zer izatea erabaki duzun jakiteko kuriositatea handia daukat. Ni txikia nintzenen. Sorion txizeti ez, apur bat. Berdin du zer egiten duzun, baina zure lanean pertsonei laguntza nahi dut. Ez dakit zenbat urterekin irakurriko duzun hau. Ez da zer gustatuko zaizun ere. Igual aldatu egin zara. Seguru jende berri pila bat ezagutu duzula. Baina zure lagunak, nire lagunak, zugandik hurbide edukitzea espero dut. Mesedez, esan oraindik ere haiekin geratzen zarela. Elkarrekin zaudetenean geldi ezinak zarete. Pixkat buru gogorra izaten jarraituko duzula pentsatzen dut. Gauza justuak ez direnean edo zerbait ondo iruditzen ez zaizunean lagundu egiten duelako. Bai, buru gogorrak izan behar dugu batzuetan. Momentu zaietan edo egoera tristetan sentitzen duzun egin beti. Naiz eta beldur pixka bat eman. Pelikuletako protagonista indartsuenek ere beldurra izaten dute eta ez ezer gertatzen. Eta mesedez, ez utzi jolasteari. Helduak batzuetan oso astunak izaten dira eta. Ni 12 urterekin. Zure bertsio txikia baina amets handiekin.
Kaixo ta gabon trapagarandik, herria ez da oikoa, meatzarien lurraldea da, ta histori handikoa. Ezagutu dezagun, gonbidatuak lagun, ta laguntza premizkoa. Bibizi molde lur gainekoa, eta lurran azpikoa. Bibizi molde lur gainekoa, eta lurran azpikoa. Beti berandu. Egun non. Ai, ama. Baina nun sartu zea. Tortilla bokailua jaten hasi, behan dut entzai miren. Behan dutu beti behan dut, tortilla bokailua. Barkatu lo hartu ere, zea. Beto, ekarri alezu, ekarri beharrekoa. Bai, ni zea esan diazuna, mugi txartela ekarriet, ikusi. Baina hau ez da mugi? Supermerkaukoa da, BM da. Ez da zu ekarri? Etxean ez. Ondo, txamponik ekarri alezu meintzat. Bai, txampona bauzkaten bai. Autobusean jo beharko dugu, ez da? Autobusean? Hori baino bio. Nun? Betxu. Zer da, funikularra? La Reineta funikularra. La Reineta? Eta una trapagaran zentrua, goiko auzuakin. Joño, La Reineta, Bizkaiko Nueva Jordao. Alaxe da. La Gran Manzana. Oso guztua gaude, baino, igual alde ningo ezagu, txartela hartu eta bestia guantxe da. Txamponakin kongo txalde. Ez dakita leuko zakun horrekin, etxan dizupa ekartzeko. Mensajia dakazu, llamada dakazu, dana dazkatzu. Guaturen egin. Mendikan izan. Azkar, goitu zaike. Zer polit. Dios, zer da? Hau izangoa, ez? Zer da, hau? Sartu zaike. Hau, baina. Ai, nire pixka bai, Dios, polita. Hau lotuta dagoa. Pentsatze baietz. Ni bazparen lehenengo filan, emetxe. Frenua izango, frenua. Mentxe. Oixe, bueno, aia, ba. Eta isilik. Bai. Ez da biletik batu. Izan duzu. Ez que, guain dikan, eskart impresioa itegunak, Bai, noiza. Biztu altura da, kaunek, Bai, badaka. Osea, hor Bizkaia hor azpen ikustea. Hor azpilan trapagaran. Bai, trapagaran, bai. Beka, Esan dizute xerikeatuko jendea dagoela favorez, Bai, zarralde, mesetan, osektuizta. Oia, da jaizten, mire, zer biztak. Hor behian trapagaran. Mehatzaldeko herria. Bai. Hemen garai baten danak mehatzari jazian. Soy minero. Zeizea? Yo, mehatzale, soy minero. Y templa mi corazón con pico de arena. Yo no maldigo mi suerte porque minero nazi. Nola minero nazi? Antonio Molina, guare mehatzari, ja. Baina minero nazi, zu bilagunako zeata. Gotza, jo, nitxo, mitzen eiz piko ipala, Oixe, Bale. Bai, minero basea, bai. Bueno, gauza da, zentra ingo geha, favorez, esan gaur. Ba, hau lehen erabiltze zuen, goiko burdina bera jisteko. Eta 1926 urtean, utzi zuen ja eraikitzea, bukagun zuen. Egun urte? Egun urte baino gehiago dazka honek? Alaxe da. Jo, eta ITV-a pasatzen du. Baina bila ba ez dakit. Funeko larren baten ibili altzea zu. Nisa, Igelton, 5 urte noizkanian. Illa un urte? Illa un urte, bai, honek lasai juteko, behar, eta hau Zer dole? Hau aurdunez gatzeko pildo da girutzen bezaitu. Biodraminan ezka. Biodramina? Gugitxartela ez tezu ekarri eta biodramina karri eso? Ez baneatzeko oso. Hau bultzatzeko. Agadin, gauza bat esango izut. Dana rekto da. Bakei, dana rekto, baina ikusi saltu dela, Beste bat ator. Bitxu. Aio. Ondo pasa? Aio, da, jubilatu zetia. Ondo, karo, beste ezin nahi, ez Hemen, ja, gelditzen nahi da. Next station, Trapagaran. Tin-tan-tan. Hala, hau zango. Bai. Utzi pasatzen. Bai. Gu jendia izeguko jau. Jendia izegi eta... Hame, txoferra, eskerrik asko, txoferra. Hola, Trapagaran dago?
No sé, imagínate así. ¿no sabéis? Esto es Trapagaran. Vale. Eskerrik asko. Oye, ¿me aguanta un poquito esto? Perdón, ¿eh? Mira. Que tengo que ir a grabar. Vale, gracias, ¿eh? Del norte. Bueno, miren. Bueno, acábatelo si quieres. Que aproveche. Agur. Bagatik, es que zintzazu bakarrik aldaga. Bueno, gaur Trapagaran, miren. Bai, Trapagaran. Lasai, gaur tarjeta guztik ekarri ditut eta etxeko guztiak. Mugi tarjeta, barik tarjeta, implantes dentales tarjeta... Hori ondo etorriko zazu. Bai, Metro Bilbao tarjeta eta nerea. Zuria? Bai, nerea, hau da tarjeta bisita. Hau nahi izaten da, bisita joateko eta funeraletara. Hola, usten dezu, Eliza kanpoko mailean eta bermuta hartzera zoaz. Nik ekarri beste bat. Ze tarjeta? Betxo. A ber. Hau ekarri ez. A ber, zer tarjeta kasun? Kusten? Zer da hoi? Hau da, olako txistiakin jarraitze baldin bazu, expulsión! Jo, bueno, lasai gaur tarjeta honak utziko ditugu umore honarena eta alaitasunarena. Gabon Trapagaran! Gabon! Karrik asko! Trapagaran, Bizkaia. 12.000 biztanle inguru dituen mehatzaldeko herria da Trapagaran. Galdames, Ortuella, Portugalete, Sestao eta Barakaldorekin egiten du muga. Eta non dago? Ba, hementxe. Trapagarango jaiak abuztuaren 31ean ospatzen dira, San Ramon Nonato edo Erramun jaiogabearen egunean. Eta orain galdezka hariko zeate. Erramun jaiogabea jaioz bazan, zergaitik existitzen da orduan. Barramun txikia ama hil ondoren Zesareaz jaio zelako. Argi, ezta? Eta nik oso argi gatuan, ba, Santu Nonato bada da, ez Rodingerren katui bezala. Santu existitzen da, ez da existitzen, bai, edo ez? Edo, amigo. Arixean aurkitzen da, Ponde sartze do Maitasunaren zubia, hau da, kandaduz beteta dagoen zubi hori. Trapagaran ere aurkitzen da, hementxe, baino kandadu bakarrakin. Kusi, linze, kalitate honean, hau kortafrioz egin ez da moztu zen, jos! Honek Maitasuna harrapatu ezkio betiako, jos! Betiako Maitasuna, linze! Oli, ¿qué fue? Iepa! Barkatu, ze esan duzu, barkatu? Oli, ¿qué fue? Oli, ¿qué fue? Bai. Ta hori zer da, Keizo zelan? Ta baino ze hizkuntzatan. Kantabros? Kantabros? Bai. Kantabros zara? Ez, ni Trapagarangoa naiz. Trapagarangoa? Bueno, sorte azu. Primera generación hori bai. Vale. Bueno. Baino kantabros badakizu. Zer bai, ikesi noan lehenengo urratsak, jotukopiak ematen zizkiguten ikasteko. Adios, bai, Ta nola esan duzu? Jotukopiak. Jotukopiak. Hori fotokopia bat. Baina kantabros? Kantabros? Adios, jotokopia. Jotokopia. Jotokopia bizkat ematen du, iraina bezala, ezta? Jotokopia, que te meto eta hola. Azkenean atxeak edo egiten dituztenak jota egiten dut eta oso gogor jotzen du belarri da. Zuze, hizkuntza maite dituzu edo? Ba, pilo bat, filologoa naiz, euskal filologoa, Bale, euskal filologoa eta aparte, hizkuntza gehiago, bai. Bueno, a ber, galego apurtxu bat, idioma galegoa dalako, ingelesa, frantzesa ikesi nahi dut eta gaztelania noski. Ama hizkuntza bai. Bai, eta euskera, primera. Eta euskera, bueno, beharko. Bueno, ni Mikel, zu. Ni Endika. Endika Cuesta. Endika Cuesta, urteskotarako. Edo Kroke Cuesta ere esaten. Zer da? Lagun batekin pili zidan ez izen hori. Eta zer gati, Kroke Cuesta? Bueno, pues hemen ikustu zu... Adios, claro, bandeja batekin datorra. Kroketa batzuk dauzkat, nire lagun baten tabernakoak, Larrañeta tabernakoak. Trapagarangoa? Bai, Trapagarangoa. Bueno, Trapagarangoa, ze itxura dakaten, Bai, auzo baten izena dauka gainera tabernak. Honek direz, bueno, humuseko kroketak dira. Humuseko kroketak. Humuseko kroketak. Vale, kantabros humus izango zan. Probatzera da, bakatu. Bai, noski. Vale. Larrañeta, probatzera da. Jo, Larrañeta. Oso gonak. Bakatu, Larrañeta ez du joan baina bordu hauetan. Auzoa esan diezu. Larrañeta, bai, Larriñeta berez izan behar zen, gaur Larreineta deitzen diogu, euskera aspaldi galdu omen zenez. Ni etorri naiz lehen Larreinetatik, hori. Bai, gauza bera da, bai. Gauza bera da, bale. Egitura aldatu dugu leku izena, baina berez jatorriz Larriñeta eta Larraineta euskeraz. Hori da, funikularra jaizten. Funikularra hor dauka geltokia, bai. Geltoki bat goian eta beste bat behan eskontrilan. Eskontrilan, bale. Eta herrigunea eskontrilan dago gaur egun, garai baten herrigunea edo zentroa zen Trapaga, horregatik Trapaga Aran. Trapaga eta beti Trapaga Aran.